Eguno guztioi eta ongi etorri berriz ere Altamirako rugby zelaira. Zuzenean gaude Goierri Telebistan eta gogoratu streaming bidez ere gozatu ahal izango zuela partida honetaz. Gaurkoan Complutense Cisneros dator Ordiziera bisitan, oraintxe ari dira zelaira ateratzen eta pasaden astean Bartzelonaren aurka partia irabazi eta gero berriz ere etxean partida gogorra Anpo Ordiziarentzat. Gurekin betiko moduan Arraiz Garmendia, egunon arga, itzongitorri. Egunon. Esan dakoa, orain dela 2 aste, 3 aste, horratxeen alde gontzen tartean, Batko Santander izan genuen, ligako talderik gogorrenetako bat, eta gaurkoan ere, beste talde gogor bat, sailkapenean goraldean dagoen eta goraldean ibiliko dena, ez? Bai, hasi da, bai, hau da, iaz playoffetan kanporatu gintuna, 3. gehitu zen, eta, gorra, talde gorra, badakila zertan nahi da jokatzen, eta euskan gauza gutxikin, etekin askatatzen dena. Hori da, partida gogorra izango da, gaurkoa esan bezala, baina Ordiziak puntuak biltzen, jun behar du esan, egia da kalendarioa hasieran gogorra izan dela, baina hasi behar du puntua biltzen, ez? Halaxi da, bai. Bueno, ikusten dugu minutu bateko isiluna gongo dela, ez? Bai. Amaitu da, minutu bateko isilunea, Altamirako armaiak zutik, eta pentsatzen dut urolaren gumenez izango zela. Halaxi da, bai. Gaur gazten jundakoa, eta errubik izan bat, orain ez da lagur hartzen, da, bemendik animo behantzako eta animo familintzako. Hori da, errespetu osoz burutu dugu minutu hau, isilune minutu hau, eta bi taldeak zelaian 15 ekingo da, Ordiziaren aldetik gaurkoan batarekin Krende, 2arekin Garzia, 3arekin Lomas, 4arekin Alvarez Deulate, 5arekin Zamakola, 6arekin Tudela, 7arekin Moagututia, 8arekin Mujika, 9arekin Aizpuru, 10 Krol, 11 Puyadena, 12 Palumbo, 13 Aldanondo, 13 Korta eta 15 Aizpun. Eta Cisnerosen aldetik, batarekin Blanco, Ayali, Atari, Carretero, Villanueva, Jok, Del Valle, Cabrera, Niño, Hernández, Jiménez, Giudita, López, Martínez eta Soriano. Hasi da partidua. Eta gaurkoan Ordiziaren aldetik agian nabarmendu, Zelanda berritar Ordiziarrak falta zaizkigula, biak, ez da, Fil eta Kori. Halaxi da, bai, Fil eta Kori falta die, bik zuntza usturo bategatik. Kontuz? Arriskua hor, ederki geratu dute baloia hor, Cisnerosokoek berreskuratu eta 22 barruan eskerrakor Ordizikoak. Kontuz, gehiago die. Diren, baina bai aldez aldatzen ari dira, arriskua ies egin du hor, harrapatu dute, eta entxegua. Ez, aurra dutako baloia izan da. Eskerrak partidazteko modu txarra izango baizen, lehenengoan minutua bete gabe, entxegu bat jasoko genuelako, baina ez da horrela izan, eta aipatzen genuen azuntza usturak, eta gero, bestalde batetik, Asir Arretxeak ere ezingo du jokatu, horrekoan Bartzelonan bidai hon bat eman ziotelako, ez? Asia, estrebo txiki bat hori zinduan, puntu dauzke, Espainien, eta orduan, ezin da, puntukin ezin da jolastu behize. Jolastu hori, Behize zabaltzeko arrisku baitauke, eta behize zabaltzen bada, ezin zaio behize josi leku berdinetik, orduan, 2 aste hori duengoa jokatu eta gero baita ere beste baja bat, Oier Goia, Espainiako selekzioekin daula, 19 urte dazpiko Europea jolazten, Lisboan, eta 4 baja oso garrantzitsu, orain dela 3 aste, 4ek titular izan zelako. Hori da, eta ikusten dugu, zuloiek betetzen eta hori du Ordiziak normalen minutuak izaten dituen jendeak bete dituela, beraz, partida garanti egin heltzeko moduan gaudez. Bai, hasi da, azken hori betiko da, daunak dana emango do, baina beti baja, da demoraldiaren hasiera izan da entxegua, oain bai. Orain honetan bai hor burrukan zebiltzan Cisnerosekoak, entxegu marrara joan nahian,
Da, azken lortu dute, Eta azkenean bai lortu dute, eta lehen 5 puntuak Madrid darrentzat. Huts eta 5 markagailuan, eta baina ostikatzeko aukera izango du. Bai, da jokaldi guztia dator, gure melea zanetik, baloia aportu dute, eta eak etxego lortu dute. Eta gainera, zei jokalditan gainera, ez, hor baloia ostikatu nahi genuen aurrera bidaltzeko, eskuekin geratu du, eta konturatzerako, 5 metroan genduzken, beste akatx bat indeu, Hori da. baloia lortu du, eta 7 puntu kontran. Ez egin gabea, egia, 7 puntu kohalde daukie. Bai, barrura oso altu bota du, baina barrera joan da, Jimenezen ostik hori 11 zenbakiak dirudi botako ditula gaurkoan ostikoak Cisnerosen aldetik. Eta bueno, begira, bigarren minutuan gaude, eta huts eta 7 aurka. Eta berriz ere, basaiteke partidu hasiko dugula, baina 7 puntuko Hoi da. desabantaia batekin. Hortxe baloia aurrera Dani Krolek, Cisnerosekoak baloi bila, oderki hor, ordiziarrak presiora. Iaia galdu dute baloia Madrildarrak, baina ez beraiena izango da. Galdu dute, melea guretzat, oso, behingoz, erdiko sake baten mini presioa indeu. Eta hain beste mele bat, a ber, beti esaten duguna. Garrantzitsu lehenengo melea, kaka indeu lehenengon, oain bigarrengon, a ber. Hau, honi buelta baten digun. Ikusi duguna da, ea baino gehiago eala. Baino, behar dugu, nagusitasun hori... Cisneros, baloia mugitzeko taldea da gehiago. Ez da adibidez aurrekoan Bazko ezela aurrean ikaragarrizko jende indartsua zuela. Bai, gutxorara, bai, hauek aurren ahulego die, atzen askoz gehiago die, bai, eake baja dauzkie, baino, ikusten dugu. Bai, hor rodiziko nagusi melean, ongi atera dute baloia, Dani Krol, aldamenera antxegu bat azkarra egiten dugun, eta berriz ere partidan sartzen garen. Ezin dugu baloi hori galdu, ordiziarrak baloia atera nahian. Aldin dio gremiasei. Berreskuratu egin dute, baloia galdu dugu. Eta berriz ere gurea da, ostiko zaurrera bota dute, baina hortxe, Asier Alvarez de Olate aurrera egin nahian, lurrera joan da. Mikel Aizpuruak atera du hor, baloia, ostiko, zuzenean, aurrera. Bai, hor di joa joan presionatzea, oso garantzizkoa presio hau, plakatu hor joan, plakatu. Ies egin dio hor, baina bai laguntzara joan dira ordiziarrak eta bota dute azkenean lurrera Cisneroseko jokalaria. Beraiena da baloi hori atera dute, aldamen honetan gehiago dira, aurrera 14 zenbakia Martinez. Ongi hor, Xapo eta konpainia, baloi horrek gurea behar du. Eta, bai, ez da? Tuxe eantzat izango da. Baina hau zegoe, zaharrezkoe ata duen, inundik. Bai, Ez ere zati. horrela da, bi zenbakia, Aiali. Gaure klasiko bat, liga honetan, orezko maila honetan. Aiali baloia, gora. Bultzaka molbidez aurrera egin nahi dute, baina ordizia gehiago da. Lan horretan, oraingoz behin ipein. Orain bai, ari dira lortzen aurrera joatea Madrildarrak. Ordiziarrak erasorik geratu nahian, atera dute baloi azkenean. 10 zenbakia Hernandez dugu aldamenera. Eman du baloi hori Zulo bila. Eta, zigolpea gure aurka? Joateko, eta bai. Bai, Argaitz. Bai, zigolpea gure aurka, makietartuko da. Zergatik? Solera Jeremiasek ez eman plakaje bat egon da, eta bere aldetik sartu barauke. Eta hain aldetik sartu da, eta zigolpea. Ba, lastima, utxe eta 7 eta zigor kolpe bat kontra gainera. Eta makietartuko da. Zenbakia, Jimenez izango da, eta bueno, ostiko erreza da, beraz, pentsatzen du barrera joango dela. Eta 3 puntu gehiago hartuko dituela Cisnerosek. Ba, bota du ostikoa Jimenezek eta arazorik gabe barrura, beraz 3 puntu gehiago, huts eta 10
Eta 7 minutura ez gara iritsi. Aldapa gora jartzen ari zaio partida ordiziari, Bai, oso aldapa gora, eta honi buelta eman bestela psikologikoki berak hasten baldin badira, oso zaila izan da buelta ematea, eta behar dugu irauli situazio hau, eta guk puntu behar ditugu. Bai, horrela den, eta bezaina azkarren, Dani Krolek baloi aurrera. Ostiko, Cisnerosekoak. Joan Tudelak hartu. Erasoan ordiziarrak. Baloi atera nahian hortik. Baloi hori mugitu behar du, Mikel Aizpuruak aldamenera. Álvarez de Blate, Asier, aurrera egin nahian. Geratu dute Madrildarrek. Mikel Aizpuruak berriz ere atzera. Beste alde batetik saiatuko ordizia. Ongi hor, Dani Aizpunek. Ies egin du, bakarrik doa. Geratu dute azkenean. Gertugo gaude, berriz saiatu bargara. Ies egin dior. Joanes Mujigari, baina hartu du baloi azkenean. Lurrera bota dute 22 marra gainean. Ordiziarrak, hor, ongi. Richard Magututia zulua bilatu du, baina geratu dute azkenean, 22 marra gainean gaude berriz. Ordiziarrak erasoan. Ongi ari dira saiatzen, behin eta berriz, hauetako batean iristen garen. Joanes Mujica lurrera joan dena. Baloia atera Mikel Aizpuruak. Dani Krolek ongi utzi dor, Jeremias Palumori aurrera egin nahian Argentinarra. Hauren lurrera. Zaleak bere taldeari animatzen, gertu ikusten dugu etxegua. Abantai daukegu. Segi, Mikel, lurrera segi. Lurrera Asier. Mikelek baloi atzera Joanes Mujigari, honek aldamenera, beste aldetik saiatzen ari dira. Aukera polilla izan daiteke hori, baina ez aztibili dira. Kontuz, Joan, bai. 2 metro. Segi. Behin eta berri saiatzen ari dira. Hemen dago espazioa, zabaldu egin marra. Alde batean eta bestean. Bai. Ongi hor, ies egin du, bai jauna. Eta Dani Krol da. Bai, Dani Krol. Dani Krol izan da hor. Azkenean zulua bilatu duena. Eta, bueno, eraso fase polit bat ikusi dugu ez, luzea, aldez berrietatik saiatzen, pixkanaka, eta azken iritsia saria. Araxia, bai, garantzitsuna fase oso luze bat izan dela, eta beti ensaio sartzeko aukera izan dugula. Beti ongea, ensaio ez, gea gelditu, ez, erasora jungen jarraitu. Saiatu aukera ezberdinak probatu, alde batera, bestera. Eta azkenen, normalen, tartea sortzen da. Eta azkenean, hori da, denbora luzez, saiatzen mazara aukera ezberdinak erabiltzen badituzu, azkenean saria izaten da. Eta 5 puntu, 5 eta 10. Eta, ostiko erreza gainera Danirentzako, ez du arazorik izango ziur. Barrura Danirien ostikoa, eta beno, 7 eta 10, hau beste gauza badar gaitz. Gehien ma psikologikoki, Ez da, azken finen 3 puntuko ez puntua baizik eta fase horrek indarra emango dio taldeari. Karo, eta azkenen biak atzen dituzu, 10 puntu, eta ez dut, joño. Ostia, kontuatzeko 10 puntu dauzket nahi kontra, eta baina ordea, baina ez pixkana, eta iba, 7. Guazen jarraitzaren. Jorki, barrela, ea lanean jarraitu eta puntua lortzen jarraitzen dugun. Cisnerosekoek aldera dute baloia. Egia esan, etxeko aurreko partidan Bazkoren kontra. Partida ona egin zuen taldea, baina azkenean saririk ez zuen izan. Bonusik ere ez genuen lortu azkenean. Une bat egontzenean baziru dila 5 puntu lortuko genituela. Baina, bueno, aurreko astean Bartzelonan partida irabazi eta pixkat taldea animikoki rekuperatuta egongo. Segi, Joan, hemen dago espazioa. Aukera polita izan daiteke. Joan Tudela bera saiatu aurrera joaten, lurrera joan da. Mikel Aizpuru hor galdu egin dugu baloia, lastima. Ez segula kondo garritu. Cisnerosekoak dira orain erasoan dabiltzanak. Beraiek ere, alde batetik eta bestetik saiatzen ari dira, geratu dute azkenean Cisneroseko jokalaria. Beraiena baloi hori oraindik. Niño da, 9 zenbakiarekin, baloia ateratzen ibiltzen dena. Berriz ere hortxe gu, aldamenera. Lurrera joan da Cisnerosekoa. Eta hauek ere behin eta berriz saiatzen dira. 22 marra gainean daude dagoeneko, orain bai beste aldera doaz. 13 zenbakia, Zenori López, lurrera joan da.
Baloia atera dute. Eta zer gertatu hor, Arkaitz? Plaka jaltu bat, arbitroan egin kinioaren abera, plaka jaltu bat, ikusten zaio, Richardi uste izan dela, pixat, besoa nahiko altu jarri dola. Eta ikusten dugu hemen joaztu nahi dula, Hemen loartzen duenak, rugby partiko hori bat eta ikusi dugu gainera, lehen aipatu gu ez, Ordiziaren eraso fase hori, hauek ere, luze, alde batetik saiatuz, bestetik saiatuz, bultzaka saiatuz, ez? Alde batea, bestea. Eta hori da, gainera talde honen indar nagusitako bat, ez? Kontinuidadea. Ederki, ostikoa berriz ere, eta Jimenez prest botatzeko, ea zer egiten duen, gogoratu, 7 eta 10 markagailuan, 12. minutuan, lehen zatiko 12. minutuan. Giro derra, gaurkoan Altamira zelaian, zerua garbi, eguzke indartxu, eta armaiak, nola ez, betiko moduan, beteta, hanpo Ordizia partida honetan ikusteko prest. Bai, esango nuke, eta bai, sartua Jimenezen ostiko hori beraz, 7 eta 13 markagailuan, 6 puntuko tartea berriz. Lanea jarraitu behar da. Alatxea, hori da bide bakarra. Bide bakarra eta hori da... Ez dago gehiago. Helburu bakarra. Dani Kroll, gaurkoan, zelai erretik baloi ateratzen da bilena. Oso luzea, sakea. Ordiziarrak hor, baloia berreskuratu nahian. Ea lortzen dugun eta eraso politien bat gauzatu dezakegu. Ramar zenbakia Hernández da baloia ostikotu duena. Mikel Aizpuruak hartu du. Harrapatu dute hor, reizatu dute. Baloia atera nahian dabiltz. Iñaki Puiadenak aldamenera, Joan Tudela, Dani Kroll. Segi Dani, Australiarra zula bilatu du, ongi doa Dani. Ies egin du bigarrenetik ere iritsiko ote da, orain bai gertu zuela. Baina bai. Ezagit, marazaiek. Ezagit, marazaiek ez. Bai, ez, entxegua. Bai, entxegua. Dani Krollen bigarrena. Eta egizan aztibili da horre. Tartea bilatu du eta begira, bukaran bazirudien izatuko zutela. Baina iritsi da entxegu marrara. Alaxi da bai. Alaxi da, oso ondo, jogaldie berriro ere, baloia ostikatu du, presioak, guk atakatu dugu, eta beste erspinen, Danik lortu du. Bai, jauna, 12 eta 13 markagailuan, eta ostiko botatzeko aukera oraindik Dani Krollentzat. Lastima, lehenako harrexia zan, oaingo zaila da ordea. Ea sartzen duen, ea zeguzkoan kegartzen digun, gaur kontan. Hori da, egun hona duen australiarrak, eta ostikatzea tokatzen zaizkionak, sartzen diten guztiak, sartzen du aurretik jarriko gara markagailuan. Bai, zuzen, indartxu, altura handirik hartu gabe, baina barrura daleriren ostikoa eta 14 eta 13. Joño Arkaitz, gogoratu, bigarren minutuan, ia, 10 eta huts, azkar, bande gu buelta markagailuari. Baina hola, garri barra, Noski baiet. Da, hobena da, pientxegu, 2 bonus. Osea, barkatu, 2 bonus alortzeko. Hori da. 14 eta 13 buelta mandio Ordiziak markagailuari aurretik Goierritarrak. Eta baloi horrek gura izan behar du. Ogi, Asier Alvarez deulate, aurrera ginaian azkar geratu dute. Mikel Aizpuruak ostikoz, aurrera. Bai, Iñaki. Iñaki Puiadena presiora. Kanpora. Mikel García laguntzen. Baloi hori beraien adaraz hori gabe, Niñok mugitu du baloia. 8 zenbakiarentzat Cabrera da. Niñok atzera. Hernández, ostikoz aurrera. Kontuz Asier, hori da, Daneri. Oso ongi hor. Ostikoz aurrera.
Hernandez, Plakaje oso garrantzitsua da. harrapatu egin bar da azkar hori. Hori da oso, hor da Ongi garrantzitsua. Ordiziarrak. Pixkanakan metroak egiten ari dira. Madrildarrak. Baina, zelai erditik pasatzez badie, gure lana oso sondina dago. Hor goazen jarraitzea, hor defensa hori. Goazen, hori da behar duguna, hori da. Ba, jarraitzen dugu. Kontuz Beraien hemen, zelaian, baina Madrildarrak kontuz mantenduz, orain espazioa, aldaberez aldatu dute. Aurrera, ongi hor, 6 zenbakiak, ongi egin du bere lana, jok zen. Azkenean lurrera joan dira, Niño katerako du baloia, Hernandez entzat. Hernandezek amabi, zenbakiarik iudita da. kontuz, Ies egin dute hor, 13 zenbakia López eta iritsi egingo da. Eta entxegu berri bat Madrildarrentzat. jo, baina hor uste eta aban Joño, ba, 18 minutua eta entxegua bintzat ari gara. Ikusten gaurre argaitz. Bai, lau. Dagoeneko lau. 14 eta 18 markagailuan. Madrildarrak aurretik berriz ere. Eta ostikoa sartzeko aukera izango du gainera Jimenezek. Ikusten duguak nola espazioaren lana oso ondo egiten duen. Beti zelai guztie zabaltzen duen. Eta normalen nagusitasune. Baina garrantzitsuna da gure plakaje faion ondoren datorrela. Bai. Hemen plakatzeko dugu, bera jumarra plakatzea, lehenengon bera, eta gero basaiatu balo dela bortu. Baina garrantzitsuna da lehenengon bera jutea. Sartu Ba, da. barrura berriz ere, ez du kalerik egiten gaurkoan Jimenezek. 2 puntu gehiago. Eta hor, ni uste markagailuarekin despiste txikiren bat izan dutela, ez? Bai. 2 puntuak ordiziari gehitu dizkiote, 2 puntu Bai. hauek, ez? Bai. 16 eta 18 jartzen du hor, baina 14 eta 20 behar luke. Okerrez bagaude. Bai, jarri dute orain, 14 eta 20. Cisneros aurretik. Eta aldaketa. Bai. Eta badirudi, Lesioa, zait? bai, oinez lasai atera mutila, bat zenbakia da, Blanco. Belarri no, bekainen hor, zozera, horra itzaio behitzen, begira Bai, bintzen. odolik etzai ikuste, baina bai, ez, kolperen bat edo agian, arpegian. Ba, hortxe Cisnerosekoak erasora berriz ere. Blancoren ordez, 17 sartu da, Espinos. Joan Tudela, aurrera egin nahian da bilena. Bizko lotera hartu den hor, baina azkenean ez, lasai hartu dute. Cisnerosekoek. Eta ostikoz baloi aurrera botako dute, 20. Minutuan sartu garenean, lehen zatiko erdian gaude, eta 14 eta 20koa dugu markagailuan. Tuxaren bila, gehartu gainera entxegu marratik. Eta bi zenbakiak aterako du Aiali. Tuxa 22 marra barruan. Atzera, ies egin di hor joki, baina harrapatu dute. Bultzaka, Cisnerosekoak aurrera egin nahian. Entxegu marrara gerturatzen ari dira. Kostatzen ari zaio Ordiziarrei urdinak geratzea. Eta jarraitzen dute. Azkenean baloia atera. Hernandez, Lópezi, berak lortu du. Madrildarren azken etxegua. Lurrera bota dute. Baina jarraitzen dute saiatzen. Konplutensekoak, aldamenera, baloi hori, lastima!
Lastima, Iñaki garrapatu balu. Jokaldi polita izan zitelako. Lastima, eta zaleak asarre, Arkaitz hor. Bai, ez zonda pitatzen, baina errukbian amante lega dago da pixat, epaiari utzi martzaile pixat. Kasu hortan, bai, aban egin du beak, argi eta arbi. Baina, Iñaki baloiatu golu eta etxego esatuko golu, izango du. Aban edo ensegua. Hor dago, amante lega. Orduan pixat etxen nimar da. Utzi egin martzaile, ez? Ba, 22. minutuan gaude, 14 eta 20. Eta badiru Cisnereseko beste bateren min hartuta dagoela. Bai, behatzan o... Bai. Eta... Beste aldaketat, Badiru di aldaketa, berritzere aldaketa egin beharko dutela, Gaur gauzak azkar gertatzen ari dira. Bai. Etxego gazkar, aldaketa gazkar, jode. Partido azkar bukatuko da, gehiago maita? Ez. Horrek, 80 minutu. Hori 80 minutu izango dira. Batzutan denbora azkar egiten dala Hori dugu, da, ez da mantxoegi, baina honek Baina 80 minutu minutu. dira beti. Ba, aldaketa, bai. Zelaia utziko du, zein zenbaki dugu, utzi duenak. Ba, 11 izango da. 11 ziurrenik, Ba, 14 zemakie. 14 zemakia. Martínez, eta sartu dena, 22 Moreno. Ba, Melea, ordiziarrentzat. Dogi Jones Mujikak, Mikel Aizpuruari. Aurrera ginaian ordiziarra, lurrera joan da. Guazen horrela sora, guazen. Ez dago hau erdimenerik. Atera dute, Baugan Lomax aurrera egin nahian da biena. Miguel Aizpuruak aterako baloi hori, atzera Dani Krolentzat, Ostiko Zonek aurrera, eta goazen presiora. Hortxe da, ziru ordiziar, arazorik gabe hartu baloia Jimenezek, Kamos zenbakiari, Sorian hori. Aztibili dira hor ordiziarrak eratu dute, zela jerdetik igaro aurretik. Joder. Eta 14 jarraitzen dugu, atzetik 6 puntuko tartea dute Madrildarrek, 24. minutuan gaudenean. Ostigoz, Tuxera. Ai. Bai, Tuxera, izango da, Aialik aterako du. Ea, que baina arte tuz guztik irazitu, Guk gureke bai, baina baiak ere bai. Guazen defentsa, presioa. Ai, lastima. López, aurrera egin nahian. Lurrera joan da. Gurea da, baloia ustelet. Bai, ez da, berreskuratu Bai, ditugu, bai. bai, jauna, Mikel Aizpuruak, Guazen, Dani, guazen, Dani. Eta presiora, hortxe doa, Dani. Aizpun, beha zaindarra. Lastima, ies egin dio hor lehenengo plakajean. Joanes Mujikari ere egiz, ies egin dio, hor rasti. Joan Tudela. Baina kontuz, defentsa. Ostik aurrera, arriskutsa izan daiteke hori. Danik ez du lortu azkenean bai atzera. Oraindik arriskoa dugu hor ordiziarrentzat. Gurea baloi hori oso indartsu hor. Aurrera eginez. Baloi hori gurea da. Eta bazen erasona. Mikel Aizpurak aurrera. Baina baloi hori beraien arazorik gabe. Oain defentsa da, garantzitzu. Hernández. Ostikoz aurrera. Dani Krolek hartu baloia, ongi australiarra. Aurrera egin nahian dabil. Lurrera joan da. Azkar, Mikel. Hori da, azkar, nun dago espazioa hemen. Oso ongi hor. Richard, moagotutia. Tximak moztuta, azaldu zaigu gorkoan. Bai, moztu ditu bai. Behar bat zeuken, Bai ez. Bueno, arerioak tira. Egiteko bintzat, ja ez du lekurik izango, ez? Bai. Ba, gurea da, baloi hori. Galdu egin dugu. Oso ondo egin dute defentsa hor, oso ondo, lo hartu deu.
López baloiarekin, aurrera egin nahian, 22 marra barruan sartu da, lurrera joan da hor, Niño atera du baloia, aldamenera, Iali da hor, bultzak egiten, lurrera hau ere, Niño atzera, beste aldetik saiatuko dira, 12 zemakia, 22, barkatu. Moreno. Moreno lehen sartu den jokalaria, Jimenezek. Etxegua. Eta Etxegua. 8 zemakia, Cabrera, eta zein errez? Oso errez. Zein errez egin du? Lastima, zein errez, ez dargaitz? Ba, baloia laportu dugu gure muturen aurren, laportu dugu baloia. Azken bine lo hartu dugu, eta baloia laportu dugu, Eta, 5 puntu gehiago. Garesti ordaintzen dira hemen, akatsak. 14 eta 25 markagailuan, 27 minutuan gaudenean. Lastima. Tarte handitzen ari dira madrildarrak. Eta 2 puntu gehiago sartuko ditu hor, arazorik gabe, Jimenezek. 14 eta 27 markagailuan. Nahiak irentxegu. Ez? Bai. Irentxegu. Eta Guk bi. guk bi. Eta beraiek aparte hostigo bat ere sartu dute. Bueno, kontu. 6-13 puntu gotarte 14 eta 27 markagailuan. Eta gogoratu, lehen zatian gaudela, markagailu zabala bai. Baina oso goiz hasi dira puntua sartzen gaurkoan. Dani Krolek hostigo zor. Baloiaren bila, Richard Moagututia. Aurrera egin nahian da biltzanak, Cisnerosekoak orain. Baloia hortik aterako dute, Niño atzera, hostikoz, Hernandezek aurrera. No sé. Mikel Aizpuriori hor, bote txarra, jarrapatu du. Aldamenera iriki du, Joan Tuelarentzat alde egin dio eta bana. Adirazi du epaiak, lastima. Eta, leheno odol aldaketa izan da. Hori, odol aldaketa izan da. Beraz, itzuli, egin da Blanco. Zelaira. Eta utzi duena, aipatu gomezela, 17 zenbakia Espinos. Ba horrela ikusita, Espinosek itxura gehiago dauka, ez? Aurrera lan egiteko, ez? Baina teknika, meleen... Bai hori aipatu nahi nuen, ez dela beti gorputza bakarrik garrantzitsua, ez? Eta baita ere izan daiteke taktika, ez? Bigarren zaterako, haragi gu adibidez, aste honetan, hor dauzkegu Mikel Gartzia eta Xapo. Eta Xapo, bai. Aurreko astean etzen titular izan. Ez? Agian, zer da, estrategia berria, ala igual izan da Santosen erabaki o entrenamendu arabera. Ba, ikusiko dugu hori, aurrera doanera Oso ondo, berreskuratu da Horritxarre baloia. Erkior ordiziarra baloia berreskuratuz, Dani Krol aldamenera, Bon Lomas entzat, honek baloia atzean utzi du. Laguntza behar do, Mikelek. Oso bakarri zegoen hor Mikel. Ordiziarrak hor, baloia ateratzera. Mikel Aizpuruak atzera, Dani Krolek ostikoz. Segi, Asier Korta, segi, Presiora joan presiora. behar da. Eta Asier Kortak ere, honek ere txiba moztu jo, zer? Talde aginduren bat izan da. Eta hit. Hogeita bi urtera. Txiba luzerek da honeko. Zer gertatu da hor, Erkaitz? Ba, hogeita bi urtera. Beren segun barrara junda baloia. Eta beak ensaiatu du beren segun barran. Eta baloia nor sartzen duen arabera, izango da, edo bost metro da melea, edo hogeita bi urtera. Guk nola sartu egun, aurkariek sartu duen, beak ensaiatu du, eta hortu izango da, hogeita bi urtera. Hasi da. Bestela, melea izango zen 5 metrota. Ederkia Mikel Aizpuru baloiarekin, ostikoz aurrera. Cabrera garrapatu baloi hori bera izan da, azkeneko entxeguaren egilea. Hernandezek aurrera. Guazen Dani. Eta Dani Krol berriz ere baloiarekin, gogoratu berak egin ditu gaur ordiziaren bi entxeguak. Ea besteren bat erortzen Kontuz botea, kontuz botea. Botea hor txarra. Harrapatu dute, baloia Cisnerosekoek. Atzen tarte utzi dugu, atzen tarte handi dugu, Hortaz baliatzen saiatu da. Baina, joan duela garazorik gabe harrapatu baloi hori. Ostikoz aurrera bota du.
Erasoan saiatzen ari dira, ies egin du horre ederki. Hernandezek, orain bai Ordiziarrak eratu dituzte, eta beste aukera batzu bilatzen ari dira, Niño, kaldabenera. Gehiago ireki dute, zabaltzen, berriz ere erdi aldera. Moreno, baloiarekin. Ez dugu defentsan, ez dugu atakatzen. Bai, kostatu egin zaigu hor. 6 zenbakia, jok, aurrera egin nahian dabilena. Hernandez, Cabrera, 8 indartxoa dute, Cisnerosekoek. Aldamera, Hernandez, ies egin di hor, Dani Krole kostikoz. Lastima hor Moreno garrapatu den baloi hori, azkarri bilidera Ordiziarrak eratu dute. Melea guretzat izango da. da. Eta partidak eratuta dagoela, Arkaitz. Beste fitxaketa bat egin zuen Ordiziak ez? Kriskofo. Nun dago gizon hau? Jain magendu. Ez, betikoa. Etortzekoa zen, berez urrian, ez? Hemen egon barko luke. Baina, polizik greba egiten du eta kasualidadea gu behar genunen, haik greban. Hango polizik greban zean, orduan pisadu ezin ezan lortu, eta teorian, lehen bai aurki lortuko du, eta ja... Aurki aste honetan edo datorren astean, bai, berez, beharko luke, ez? Beharko luke, da. Erki goratu dezagun, hor 4-5 lanetan aritzeko jokalari badela, eta eskertuko duela Ordiziak, ez? Bai, behar da. Behar da, kilok eta jakiture behar da, holako postu bat entzako, eta behar dugu. Bai, indarra sasoia, eta iaz Jamie Tximantzeon, juntzan, da aurten beste da bertzan, eta bueno, gero eta torren. Hori da, daia nola iristen den, ez? Formaz da, berak denboraldia, bai. Formaz ondo etorriko da. Baina denboraldia orain bukatzen du, ez? Bukatu dute. Bukatu dute, horregatik. Bea, forman etorrikoa. Eta, espera ezagun lehen bailen akopalatzea. Hori da, baina gutxi barru hemen izaten dugun. Jano, Kriskov, Hortxe, Jeremias Palumbo. Lastima ies egin du baloiak. Lastima, aukera politia zen, Bai, lastima, olako faio tonton gatik egia baloi asko galtzen, lastima. 34 minutuan gaude, 14 eta 27. Aurreko melean zigor franko pitatu gure alde, ea bain baloiari berreskuratzen dugun bize. Ega ba, melea, Cisneros entzat. Niño baloi askuan duela. Sartu du barrora baloi hori. Azkar atera dute, Cabrerak Niño hori, honek ostikoz. Zuzenen kanpora. Zuzenen kanpora, banda baloi hori. Tuxe gure alde. 35 minutuan, 5 minutu geratzen dira lehen zati amaitzeko. 14 eta 27 markagailuan. Madrildarrak aurretik. Mikel García aterako du tuxa. Oso gaizki. Arazorik gabe hartu dute baloia Cisnerosekoek. Borrokan hor bitaldeak baloiaren jabetzagatik. Baina Cisnerosekoek atera dute. Aztior Ordiziarrak ongi plakaje horretan. Baloia mugitu. Eizatu dute azkenean Cisnerosekoa. Baloia atera, beste aldetik saiatuko dira Hernandezek. Morenori. Baina ongi hor Ordiziarrak defentsa lanetan. Eta berriz, erasora. Aurrera bota dute baloia. Iñaki Puilladenak harrapatu du. Guazen! Ostigoz aurrera, presioa joan bergara hor, Cabrerak hartu du baloia. Harrapatu dute, lurrera. Baina beraiena baloia erasoan jarraitzen dute Cisnerosekoak. Niñok. Zazpi zenbakiari, Del Valle. Aurrera egin nahian dabil. Berriz Hernandez baloiarekin, ostigoz aurrera. Baloi hori gurea da, bai jauna. Segi, Dani! Dani Kroll. Dani, aizpunta. Presioara doa, barkatu Dani aizpuntzen. Lastima. Janes Mojika baloi horren bila, Ormaiztegiarra. Aurrera egin nahian dabil, geratu dute.
Baloi horre gure behar du. Eta ez, zer gertatu da horrekaitz. Bakarrik, erabakitxar hartu du Joanesek, azkeneko gizona zea, ezintzea utzi plakatzen. Eta nahiz eta plakatu, ezintzea lurrera erori. Zutik mantendu baren dagozu. Mantendu barentzea. Hori, ez da inerreza izango beti, ez? Orduan, 3 erabakitxar hartu dituzu, lehenengoa hori altzan erabaki egokie. Ez, lehenengo erabaki izan, baloia presioa beste taldeari pasatzea, ostikatzea. Ez ez nahi? Bueno, vale, erabakitxar hartu duzu. Baina horren erabakitxarra, beste erabakitxarra, bi erabakitxar hartu dituzu. Lastima, baina, holakotan, eak ikusten dugu, guk holakotan ez daula ezer lortzen, eta eak, bitu, ostiko bat... Puntuak ateratzen juzte, bai. Alaxi da, bai. 3 minutu lehen zatia amaitzeko, 14 eta 27 eta 3 puntu gehiago batzeko aukera izango du Jimenezek. Ea. Barraura. Bai, barrura jongo beraz 3 puntu gehiago, 14 eta 30. Esan daiteke, iaia partida maiereko markagailu bat eta zizketan ari garela, eta lehen zati ez tamaitu, ez? Alaxi da, bai. Bi taldek erasora egiten. Eta politxena aira izaten fase askotako jokaldik aira izaten. Orduan, espektakulontzako politxena. Partio ikusgarria bintzat, ez? Alaxi da, bai. Fase asko. Egu puntua berre jogo, argaitz. Alaxi da. Baina hemen ez, salkapenen. Orduan, salkapenen hortzeko hemen behar ditugu, orduan beraz. Ba hortxe Danik Rolek ostikoz aurrera, Richard mogotutea jonda baloi horren bila, ja beraiek hartu dute. 2 minutu lehen zati amaitzeko, atzera, Hernandezek ostikoz aurrera. Dani Aizpun baloiarekin. Ostikoz aurrera, korrika. Ongi hor. Lan bikaina eginez. Baina baloi hori beraiena da, lastima. Minutu bat, lehen zati amaitzeko. Ostikoz Lopezek aurrera. Danik Rolek harrapatu du baloi hori. Alda berera. Jeremias Palumbo. Honek Tudelari. Tudelak Richarri. Harrapatu dute Richard zutik jarria berriz ere aurrera. Samoarra. Lurrera. Ongi utzi dio hor baloia. Joanes Mujikari eta Ormaiztegiarraren etxegua Joanes zen, ez da? Ez, Joan. Ez, Joan Tudela zen, markatu. Valentziarraren etxegua, bai jauna. Lehen zatia bukatzeko modu bikaina. 19 eta 30 markagailuan. Richarren jokaldi bikaina, bazirudien lurrean zegoen eta lurrean zegoen. Baina, muio bat ezela jarri da zutik, Alaxi da, baina, lehen baiden jarri da zutik eta orduan zuti zadenen jolastu izakezu eta hori egin du. Ongi utzi dio baloia, Joane... Oso garrantzitsue, ea guztiko gotu dute, eta guk zelaiaren beste aldean jolastu dugu, eta orduan txeko lortu dugu. Orduan, aurreko taldeak esango du, joño. Nik guztiko gotatzen denen, entxeko sartzen dute. Urrengon igual, hanka moztuko zaio pixkat, eta bildur gehiago emango dio, ostikatzek. Bai, ez da? Ba hori ere lan psikologiko hori garrantzitsua da, ez? Baina, baita ere oso garrantzitsue, Dani Aizpunek ostikatu du, eta bertan plakatu du. Eta bera joan da. Bera joan da, eta bertan plakatu. Pasatzeko denboraik ez dut utzi, berak plakatu du. Bartxea Danik Role asmatzen duen. Ez? Lastima! Makina jo eta kanpora joan da. Eta horrelaxe, amaitzen da lehen zatia, ez da? Bai, hasia, amaitu da. Bai, bukatu da, 40 minutuan justu. 19 eta 30. Gu, atxeen aldira goatz, eta emetxe, izango gara, 10 minutu barru. Ba, bigarren zatia, azteko prest, zapirrubi finala izan du atxeen aldean eta gustora irabazleak, Bai, hasia, bai, hemen. Golgorio derra izan dute hor. Txikitatik gustatzen irabaztea. Hori da, eskolarteko txapelketa ez da, herri ezberdinetan jokatu du eta gaur finala ospatu dute. Alaxia da, bai. Bi aste burutan egon die jolasten, Izalen, Seguran, Lazkaon, eta gauzan finala hundie. Eta, bueno, ondo pasatu du, eta, bueno, hori iten da jendea erakartzeko intentzekin, ea helburu lortzen da. Hori da, umeak urrupira gerturatza, bai jauna, batera dute baloia, ongi ordiziarrak hor, eta gogoratu, 19 eta 30 partida bizia ikusten ari gara, puntu asko,
Ordiziarrak aurretik ere izan dira une batean, baina ongi probestu dituzte Ordiziarren akatsak Cisnerosekoak eta une honetan 11 puntu gainetik ditugu. 19 eta 30, bigarren zati aurretik, eta aldaketa bat egin du Ordiziak dagoeneko atxeen aldian, Xapok zelaia utzi du, eta Jaun Perez Zegamarra dugu bere lekuan. Indar berritzeko aldaketa. Eta, a ber, horrek bere helburu eta frutu ematen du. Eta ez dakit, galdera alua da, baina ze behar du Ordiziak bigarren zati honetan? Arkaitz, aurretik jartzeko. Akatsik ezen, nire ustez ondo defendi ezkio, goran presioan hona ezkio, eta hor defendi ezkio, hor plakajek bertan egin ezkio, helburu gurea da. Ba, Joan Tudela garrapatu du baloi hori, aurrera egin nahian, hor. Bi taldea burrukan baloi hori gurea da, Mikel Aizpuruak aldamenera, Dani Kroletza da ies egin dio, ba, Juan Lomaxek garrapatu du, jetxi du baloia, baloi hori gurea da, ongi zelanda berritarra. Galdu dugu. Galdu egin dugu baloia, Niño gatzera, Ostikoz aurrera bota dute, baloi hori gurea da, arazorik gabe, Dani Aizpun. Ostikoz eta badoa berriz, lehen jokaldi polita egin du, berak baloia bota eta berak plakatu. Eta gustatu zaio, lastimo orain honetan ezin izan duen heldu. Hernandezek, Ostikoz hor. Ogi, Richard. Aurrera. Baloia, gurea, bai, ez du galdu, Ogi. Asier Alvarez deulate hor. Marrildarre geratu dutena, lurrera joan da. Berriz ere, saiatuko gara hor, erasoan, lurrera. Baloia ateran nahian da biltzor, Mikel Aizpuruak. Zamakola, Eibartarra, mutil gaztea, Eibartik etorri da urten eta minutu guztiak izaten ari da, agian Ristof hau berandu etortzea eskertzen ari da baita ere, ezta? Igual aurregatik izan daiteke, minutu guztik da jolasten. Oain ikusten dauz epaiek ze golpe apitatu dugu laurka. Baloia galdu dugu, eak tuxo botako du eta, lastima. Eta bai, esaten ginena. Minutu guztik da jolasten, da igual gehiegi, a ber, ezkai lertzeko, gehiegi igual jakinezkeo zure beste aldamenen, beste aldaketa saesoitxu dauna, ba igual gehi emateko gaizea, eta igual hori behar dugu, eta kompetentzi gehiago bai. Kompetentzi gehiago joegalarin artean, alare onartu behar da, lehenengo denboraldia duela lehen mailan eta paper bikaina egiten ari dela mutila, ez? Gainera ikusten da mutil langilea dela, ez? Bai, alaxi da, bai. Baina etorri berri da, baina taldeki asko ezagutzen, eta bueno, etorri da, eta ongi etorri izango da, eta jarrai dezala. Bai, jauna, tuxa ateratzeko prest, Cisnerosekoek garrapatu dute. Erasoan eta 19:30 jarraitzen dugu 3. minutua, bigarren zati honetan. Cisnerosekoak aurretik eta beraiek dira orain, erasoan ari direnak. Molbidez aurrera egin nahian eta egiten ari dira gainera. Eta aipatu dugu, ez dela agian aurrealde ikaragarri indartxo duen talde, baina asko erabiltzen dute mola, gustatzen zaie eta metroak egite dituzte gainera. Mola teknika hona balimako ez mola lan egiteko oso teknika, osea, baliabide. Bai, tresna hona da, ez? Hortxe, lastima. Bai, azkenean Ostikoz hor. Iman aldan ondo baloia kanpora bota du. Abana izan da, tamelea guretzat. Oso ondo, presion. Ongi, guretza baloia. Oso zaila, presiopen ondo jokatzea oso zaila, oso talde gutxi lortzen du. Eta hor dago gakoa, defentsan presio ona eta haundi egiten bazu, askotan aurkarik akatsa asko ditu. Gero ikusten dugu baita ere hor eserlekuan, mutil berri bat, gazte bat, ikusi dugu, deialdian sartu da gehiagotan, nik oraindik jokoan ez dut ikusi, Karrozedo. Hasi da bai, Ordizi arrabea, mutil gaztea, juvenil baindik, eta bueno, bere aukera, konbokatoria sartzen ari da, ez da minutu dukitzen, baina deialdian zaudenean, posible da, ezta? Atera alizatea momentu batean, beraz. Gu biok ez du jokatu. Ez, hori ez du uste. Ez gaude konbokatorian, behak jokatu dezake, orduan. Ergi Barmelean Ordiziarrak, gurea behar du baloi horrek. Baina azti da biltza, Cisnerosekoak defentsan, gertu dituzte beti Ordiziarrek. Ez dute dugu baloi hori galduko. Gurea da. Gurea da oraindik, hortik atera eta jokaldi bat egin dezakegun, Ostikoz aurrera. Presiora horroki Dani Aizpun, Hor ezin da, plakaje hortan. Bai, galdu egin du hor. Ostikoz aurrera bota dute, kanpora baloi hori. Ikusten dugu nola presioekin ez dakik jolazten. Ez guk ezin horrek, orduan hor dago gakoa, partio dengako hor dago.
Emeretzi eta hogeita hamar markagailuan, bosgarren minutua. Aiak aldaketen bardu berriro, ziurrenik, belen nauko odola... Bai, eta leko aldaketa berrera izango da gian, ez? Bai, normalen hori izango da. Ba ez? Ez Ba ez? Edo? Ez. Ez. Hiru zenbakia, atari da. Kanpora doana, txaloak atarirentzat, eta bere ordez, lehen sartuen Espinos. Ba, Tuxean. Lehenau zati, zigarren minutu ja, amarrutxo, zema, o amar zazpi, o zema Zazpi eta amar. Bai, Oso minutu gutxitan jarri gara. aldaketa hor dizien. Malkorra ze amarra Malkorraterakoa gatzeko. eta betxatzen Mikel García, bai. Halaxi da, bai. Orpokatzaiez aldatuko dugu. Eta Zegamarra sartzen da Naparraren ordez. Tuxe, antzat. Tuxa, Cisneroseko entzat. Atzera. Hogei zenbakia, horrela aldaketa bat egon da, Fernandez. Sartu da zelaian. Molbidez berriz ere aurrera egin nahian, zelai erdian daude, baina ez dute oraindik marra igaro. Hernandezek aurrera ostikoz. Iñaki Poiarenak lasti maztu heldu. Bigarrena bai heldu dute. Eta jokoa geratu du epaiak. Alde indio. Eta melea antzat, ea, bain. Bigarren zati honetan melea gure alde izaten dien. Melea Madrildarrentzat izango da. Epaia geratu egin du. 8. minutuan sartu behar gara, 19:30. Marka joan. Madrildarrak aurretik eta tarte zabal batekin gainera. Bi taldeak bultzaka hor, berriz ere geratu du Melea. Lo hartu behar dugu hor. Bai. Jokaldi honetan, ez gaude biok gure... Ez gaude gure egunik oberenean gainera horregar gaitz. Bai, lehenengo zatik lagundu dugu, baina bigarren zati honek... Gaur partida animatua behar dugu, gea? Bai, gure gure... Bestela gian zurrunkaren batera entzuko duzu etxetik. Bueno, hoi haitzen bat dugu, no, markatu. Hori da, markapenak aurretik. Beste mele bat, normalen melean legedi aldatzen dute, olako... Olako gozak ez gertatzeko, ez? Halaxe Azkenean da, bai. bizkorrago izateko, fase horiek denborarik ez galtzeko, partida geldirik ez egoteko denbora gehiegi. Horregatik, da... Baren honetan bai, melea martxan ongi ordiziarrak oso indartxu, baina baloia Madrildarrena da. Saiatzen ari dira, 22 marra gainean, erori da hor, Cisneroseko jokalaria, Hernandezek aldabenera, Amabi, zenbakia, Judita, barkatu. Niñok, aldamenera, harrapatu dute hor, ordiziarrek. Abantai haukie. Azkarratera du hor Niñok. Aldamenera mugitu baloia, Hernandezentzat, bera bakarrik doa. Ongi askatu du baloia. Kontuz, arriskua, etxegua. Etxegua. Bai, eak erasoko bonusi lortu dute. Ba bai, dagoeneko puntua ziurtatu dute, Madrildarrek, 19 eta 35. Ikusten dugu jokalariak berotzera, Patxi Muller eta Karraze Dobera. Phil Hasborren laguntzarekin beroketetan. Oain behar dugu buru eltsatu eta, borrokan jarraitu. Oain behar dugu. Oain arteko
partidu egia berrogeita minutu, oain da, partidu oain dira erabakitzen da. Azkeneko ordu erdin, oain edo aurre egiten dugu, edo bestela ja galdutzet bat edo partidu. Eta oain behar dugu. Oain behar talde barruko liderak eta oain behar dugu. Orain atera hortu, orain eman borrote urratxo bat aurreraz, eta taldea bultzatu. Alaxia, bai, taldekide guzti kontagiatu bezala, o... Ba, 19 eta 35 eta ostikoa sartzeko aukera izango du gainera Jimenezek. Barkatu, eta fin dabil gainera gaurkoan, Badere kalerik ez du egin, eta... Bai, ez dakit honet etortzen den bagoitzero ean egun izaten da, eta hemen, inorek ez kale egiten, Egia da, Azken aldian, kanpoko taldeetako ostikatzaiek ez du inorrek kalerik egiten. Bueno, aldaketa, bikoitza, Cisnerosen lerroetan, ostikoa barrura, hau ere, beraz, 19 eta 37. Eta aldaketa bikoitza, 18 eta 21, sartuko dira, Molina eta Palacios, eta ja, nor guztien duen zelaia. Sartu dira biak eta horraterako direnak. Ba, lau bost emak izango hori. Bai, eta bestea. Ba, amabost emak izan dire, ez, amabost ez. Beratzi zemaki usteala, erdimelea. Goazen, eta egu, goazen erasora mutiek. Ba, bai, niño da bat. Zigor golpea, azkar atera, goazen ateratzea, azkar. Eta laua, bestea, Carretero eta niño kanpora. Eta ipatugu, Palacios eta Molina barrura. Bai, eta hain induten zigolpea, xat, umen zigolpea, jogolari batei baloiak aldinde horreka, eta bera horrentzionak hartu indo. Hori zigolpea da, eta hori pitatu epaiek. Eta tuxia, guazen erasora. Hori da, esan garbi du ordizia, gostiko bateko 3 puntuak ez ditu ezertarako balio. Tuxaren bila joan behar dugu, entxeguak behar ditugulako tarte handia da, 19 eta 37 Cisneros aurretik. Lastima baloi hori beraiena da. Palaciosek ostikoz kanpora bota du. Eta Tuxa izango da berriz. Bai, berri gure alde. Gero baita ere, segunda berri bateke aukera gehiago bat izizu Tuxietako. Beste... Jano etorritakon, Kitschhoff etorritakon. Bai. Berez, Ego Afrikarrak eta hortan oso indartxuk eta oso nadie. Eta hori da behar duguna. Postu garrantzitsuak dira, ez? Bai. Tuxetarako baita ere, ez? Alaxi da, bai. Normalan hor jauzi egiten duena edo laua edo bosta izaten da. Ederki hor! Ordiziarrak erasoan, ea baloi hori atera mugitu egin behar dugu, bai jauna, aldan ondo, Joanes Mujikarentzat, lurrera joan da hor maiztegiarra, hortik atera behar du baloia, Miguel Aizpuruak, Dani Krolek, Jeremi hasi, aurre egin nahian, geratu dute Ordiziarra hor, berriz ere baloi atera. Hemen dago tartea. Eta hemen gehiago gara. Joanes Mujik baloiarekin aurrera egiten saiatu da, geratu dute ordea, lurrera joan da. Hortxo, Mikel Aizpurua berriz ere jokaldian martxan jartzera. Ogi hor, jaunentzat. Lurrera, Zegamarra. Azkar, Mikel, atera, azkar. Baz, lasaitasunez hartuko du. Lasaitasunez bat hilintzan. 18 puntu bera. Lasaitasuna eak eukiparauk ekuk ez. Dani Krol, Tux bila. Tuxa izango da, beraien 22 barruan eraso jokaldi polioa ateratzen dugun hortik. Malkorrak aterako du. Lurrera. Atzera, Cisnerosekoak, ostikoz kanpora.
Eta tuxa izango da. Berriro gure alde, azkene golautu segaldun ditu. Bai, ea jokaldi polillo ateratzen dugun. Eta entxegu batekin eta pixa partidan sartzen garen, ez? Eberezi eta 37 honekin ematen duelako Bai, oso urrun daudela, ez? alaxi da, bai. Da, behidean zalantza eta urduritasun pixa sartzen digun. 15. minutua da. Bueno, behintzat, gurea da baloia, Kepa Zamakola Ibartarrak harrapatu du, lurrera joan da. Ea jokaldi bateratzen dugun, hemendik eraso fase polilloa ateratzen dugun. Ez dute, hortik baloia ateratzen hortzen, galdu egin dugu gainera. Ies egin du, Malkorrak harrapatu nahi zuen, baina baloi hori beraiena da. Ostikoz. Berriro tuxia. Ean zela ingale, baina nagusitasun hau ertzigutan bilekatu behar da. Ezin da, ea azkenen lasi-lasi, agungo de tuxia eskatzea. Guk ez zego aprotxatzen gurea. Tuxa berriz. Malkorra ateratzeko prest. Atzera. Eta baloi hori beraintzako arazori gabe. Gainera, ez gabiltz bat ere fin gaur tuxetan, Arkaitz? Ez, bat ere. Molbidez aurrera egin nahian, ies egin du. Hor Cisneroseko jokalari batek, harrapatu dute azkenean. Zortzi zenbakiak aurrera du aurrera egin nahian. Palaciosek aldamenera. Hernández. Hernándezek Juditari. Eta zaleak asarre hor. Bai, gure paren gertatu baita eta, no? Abana izan dela ikusi dela, argi eta garbi. Garbi. Ba, 17. minutuan eta 19:37 jarraitzen dugu. Azkar egin behar ditu puntuak ordiziak, partidan sartu nahi badu eta aukeraren bat izan nahi badu, partida irabazteko. Zalde irabazi nahi, o, ze, Montre? Venga! Melea izango da, Cisnerosentzat. Mikel Aizpurua baloia barrura, gurea zen Melea. Mikelek aldamenera, Dani Kroll, Jeremias Palumbo, berriz ere Dani Kroll, ongi hor ordizerran mugimendu politia izan da. Asier Korta baloiarekin, lurrera joan dugu. Azkar mugitu behar gara, beste aldetik saiatu behar dugu. Mikel Aizpurua, Kepa Zamakolari, lurrera Ibartarra, ezin dugu baloi hori galdu. Baina galdu dugu. Bai, alde indi baloiak ipari, eta melea eantzat. Ba, Melea izango da Cisnerosentzat. Bai. Beste tentsioa behar du ordiziak, zerbait egin nahi badu. Ba, ordiziak eta guke, bai, bestela, no? Oain gure aurkazaratik. Bai, ba, ez da izertatu den hor, azkar atera dute, Cabrera baloiarrekin, jokalari asko ditu aurrean. Geratu dute, berriz ere saiatzen ari dira, Cisnerosekoak. Ea baloi hori berreskuratzen dugun. Palaciosek atera du atzera Cabrerarentzat, eta hau zuzen aurrera, lurrera, joan da. Palaciosek berriz ere beste aldera, Hernández. Ostikoz. Segi presioa, segi guazen erasora. Lopezek, eta gurea baloi hori zerbait ateratzen dugun hemendik, lastima ies egin dio Ez, baina abantea genduken. Baina jokoa geratuta zegoen. Eta aldaketa egongo da. Cisnerosen lerroetan 16 zenbaki aterako da, Marin. Eta hori horretan bai, Blanco betxatze izango dela. Bestea, horpokatzaia. Bestea horpokatzaia. Aiali. Aiali. Bai.
Ba, Melea, Ordiziarentzat. Ea zora ateratzen dugun. Hemendik, 20. minutua, bigarren zatiren erdian gaude, eta 19 eta 37. Jarraitzen dugu. Madrildarrak aurretik eta tarte zabalo batekin. Hasi da Melea, bultz, diote zalek. Eta oain errepikatu? Oain izan da gure alde. Demora horrela doa, eta gu gerotzala saio gaude. Doritzek bate gustatzen. Bat ere. Bultzaka bi taldeak Mele horretan, Mikel Aizpuruak sartu du baloia. Galdu dugu. Eta galdu egin dugu baloi hori. Ea berreskuratu eta erasoren bat egiteko gai garen. Puntuak behar ditu, Apordiziak, 19 eta 37 atzetik markagailuan. Atzera, Bostikoz. Arazorik gabe baloi hori, berreskuratu du Dani Aizpunek, Ostikoz aurrera. Eta beraiek orain honetan arazorik gabe, aurrera. Mikel Aizpurua, baloi horrekin bakarrik hor. Ostikoz bi alduko du, alduen aurreren. Eta kanpora joan da, ez dakit hori egin nahi zuen. Joño! Tuxia izango da eta nahi baino gertuago gure entxegu marratik. Badirudi aldaketa bat izango dela. Beroketa lanak egiten ari zen jokalari bat deitu dute. Inigo Marotias. Ordiziarra. Berez Kepa edo Asier atako zen. Eta hemen zuk etorri ezin duzunean zure lanetan aritzen dena gainera. Bai. Darankideare denik hau. Baita ere gainera. Ba, bera, aterako da. Eta badirudi Karrazedok ere bere lehen minutuak izango dituela. Izena, Karrazedorena? Ba, Ruben uste dala. Ruben. Ba, Ruben eta Inigo aterako dira. Aipatu bezala, Inigo Kepa edo Asierren ordez, ezta? Bai. Eta Ruben, ba, pentsatzen dut, ba, Dani edo Asier Kortaren ordez aterako dela, ez? Bai, Iñaki Puiadena, Asier Korta. Iñaki Puiadena, hori da. Ba, Melea, Ordiziarentzat. 23. minutuan gaude. Mikel Aizpuruak, Dani Kroli. Ongi hor, Australiarra baina harrapatu dute. Mikel Aizpuruak, Malkorrari. Eizatu dute, viaje derra eraman du hor gainera. Atzera baloia. Asier Albanez Deulate aurrera egin nahian, lurrera Ordiziarra. Ongi hor, Goi herritarra beste aldetik saiatuz, ea zulore bat bilatzen dugun. Atzera. Beste aldetik saiatu nahi dute, Joanes Mojia aurrera egiten saiatu da, harrapatu dute. Ongi hor, lastima, hori ere izatu duten. Prest ditugu Karrazedo eta Maroti Aztelaien sartzeko bitartean. 19 eta 27 gogoratu Ordiziarrak atzetik, 24 minutuan. Atzera baloia, harrapatu dute Asier. Belaunean min Azkar, lasai, Mikel, lasai, partidu de bestek irabaziko dute, lasai. Guazen jolasteak galtzen goaz. Bueno, adirudi nahiago duela, Tuxaren bila joan eta aurrerago jokaldiarekin hasi. 25. minutua, berriro, 25. minutua, berriro. Oain dala
25 minutu berdin genden. Oain, 15 minutu, 25 minutu gutxi dauzkeu. Azkenean Kepa Zamakola, Eibartar aterako da zelaitik, eta Imanol Aldan ondo Idiaza baldarra. Begira, aztu egin zaigu, eta azkenean bere ordez izan da. Eta hortxe aldaketa bikoitza. Eta aldaketa baita ere Cisnerosek 23a sartu da. Carreras eta Zelaia uzten duena. Bost zenbakia. Bai, bost zenbakia da. Villanueva. Eta 26. minutuan, eta oraindik Ordiziak ez du puntu bakar bat ere egin bigarren zatean. Tuxa, gure harrapatu dugu. Lomax. Lurrera. Mikel Aizpurak atzera, Dani Kroll. Oso ongi hor. Richard Maututia. Lastima gadu baloi hori. Atzera, ostikoz. Melea, eantzen zengoa, Richard Ibarra galdin delako. Puntua behar ditugu, partidua berpizteko, Urrun daude, urrun, 19 eta 37. Eta dirudienez, ez egun gertatu nahi. Melea izango da orain. Hortxe bitaldeak bultz eginez. Azkar, Mikel Azkar. Azkar atera dute, edo lekutik atera dute Beñipen, Richard Magotutia. Lurrera joan da, berain 22 marra barruan gaude Mikel Aizpuruak. Alda berera, Bauan Lomax, ies egin dio lastima, baloi hori galdu egin dugu, beraiena da. Eta urrundu dute arriskua, kanporatu zuenean baloia. 28. minutuan, 12 minutu besterik ez dira geratzen, partida bukatzeko. Eta 19 eta 37 jarraitzen dugu. Eta galtzen goaz, eta gu azkenekok tuxie jartzen. Nik ez dut lortzen. Benetan ez dut lortzen. Nik irazine belmeet, nik jun marko nez azkar. Hori da, oain behitze, bazan garaie bat azkar. Ba, ordiziarrak dira orain hor, golpe txarra horrek. Bai. Golpe txarra iretan zan da, nahi gabe izan da, ikusi da. Bai, nahi gabe izan da, ez da intentzera egin zan, arriskutsuak izaten dira jokaldi horiek. Ai... 10 minutu, iruen txugu behar ditugu. Aldaketa, Patxi Muller. Aldaketa, Patxi Muller, eta ikusten du Ekaitz Sadaba ere, prest dela, zelaien sartzeko. Bai, ziurrenik. Mikel Aizpuruaren gatik ez. Bai, hori izango zen aldaketa normala. Eta Ekaitz, bagian Lomaxen gatik ez. Bauan. Deskantxoa ere beharko du gizonak. Eta bai, Mikel Aizpurua kanpora. Patxi Muller barrura. Eta poste gara Patxi Muller zelaian ikusteaz. Joio, lesioekin sorte txarra izan duen mutil bat dugulako, Bai, jode, sorte txarra, baina gehiago, hendik nago nuke. Bai, ez da. Bai. Lesio bera bi aldiz edukido. Gero, pres jartzen zanen, beize lesionatzen zan. Bai, Bauan Lomax, Zelanda berritarra aterako da. Eta Ekaitz Sadaba, zelaira.
Txaloak bauan entzat. Eta tuxa izango da. Cisneros entzat, 30 minutuan gaude eta 37 minutu partida amaitzeko. Bi taldeak bueltzaka. Ez dugu bat bera plakatzen aurreka, Ez dugu lortzen beti atzeka. Kontu, arriskua hor. Epaiak jokoa geratu du. Eta agian aipatzen duzuna, ez? Atzetik joan da tentsio pixka bat gehiago beharko luke taldeak, ez? Jarrera pixka bat gehiago, ez? Momentzat, irazteko grina edo... Ez da izertatzen da? Etzen zaila gu hor lokartzea, aipatu dugu, baina lortzen ari dira azkenean, Bai, lehenengo zaten lortu zena, bigarrengo nahi lortzen. Zortzi minutu, partida amaitzeko, 19 eta 37 Cisneros aurretik. Belea martxa, Mikel Aizpuro sartuko du baloia. Ez, Mikel Aizpuro aldatu da, Patxi Muller. Barkatu, Patxi Muller hori da, aldaketa egonda. Patxi gatzera, Dan Aizpure goztikoa indartxu. Kanpora joango baloi hori, tuxa. Bueno, bintzat, urrundu dugu, baloia. Gure entxe umarratik eta hori ere garrantzitsua da. Bia, jokaldire batean, zulotxoa bilatu eta zerbait lortzen dugun. Baloia atera dute tuxa horretan eta molbidez aurrera egin nahian dabiltz Madrildarrak. Ongi Ordiziarrak bultzan hor. Erasoan Cisneros. Aurrera egin nahian pixkanaka ari dira metrak egiten. Eta ikusten dugu Ordiziak oraindik aldaketa bat gehiago egingo duela. Juanma Salbat, beroketa lanetan jarri bai dute. Cisneroseko baloiarekin, Hernández, aldamenera, Molina, azkenean hori ere izatu dute. Lokartu zego partidu eta nire bai ja. Eta 6 minutu geratzen dira bukatzeko. Ba, Melerako pres bi taldeak, Patxi Mullerrek sartuko du baloi ardian. 19:37 bitartean ikusten dugu Kabrera lurrean, geratu dute Melea, horra sarratu ere egin dira. Baina denbora aurrera jarretzen du. Ba bai, denborak aurrera jarraitzen du eta bukatzen ari da gainera denbora. 34 minutua bukatzen ari gara eta Melea berriz hastera. Patxi Muller baloia sartzeko pres, barrura eta galdu egin dugu gainera. Ez? Ez, errepikatzea, pasiotik irten bai da baloia, eta errepikatzea izango da.
Melea errepikatuko dugu, Patxi Muller, baloia sartzeko prest. Bi taldak leku hartuta orain bai, hasi da Melea. Baloia barrura. Zuzenean Joanes Mujika, Patxi Mullerri oso ongi, Dani Kroll lurrera. Kolpe itxusia jaso du Richard Mogututiak. Joanes Mujika, aurrera egin nahian da biena, baloia erori zaio, ez du galdu Beñipein. Eta zer erabaki du hor? Melea, alde inbaidio baloiak. Berriz ere geratuko zaigu partida. 4 minutu besterik ez direnak geratzen eta gogoratu. 19 eta 37. Azkenean esan ingo dut. Bigarren zate guzti ez esan, bigarren zate zen, entxegu batekin bonusak enduken. Bintzet. Da ez gai izan, entxegua lortzeko. Egia, entxegu batekin. Behin puntu bat izango genuen. Defentsako bonusa ere nahiko burrun dagoelako, ez arkaitz? Baina, bintzet, lau entxegu lortu. Beti gure hartu ikatzen duten. Meleekin gaur. Palaciosek aldabenera. López. Ederki egin du horri ez. Cisneroseko jokalariak azkena izatu dute. Jokaldi arriskutxoa izan da. Eta 3 minutu partida bukatzeko. Ostia, galtzen goazela! Bai. Guai, galtzen, etxegoa behar de bonusa, eta gula segare. Presik gabe ikusten dugu taldea, ez? Sentsazioak gaur 2 partidu ikusi ditugu Arkaitz. Ez? Hasi da, bai. Lehen zatian bat, eta bigarrenean beste bat, zein ezberdinak. Ordiziarrak saiatzen bai, baina ez du itxurari gaur ezer lortuko dutenik. 19 eta 27, 2 minuturen faltan. Azkar, oain, claro. Baina bai ez lasaitu jokue. Atera du Dani Krollek. Richarrentzat, lurrera joan da, Samoarra. Patxi Mullerrek atzera, Joanes Mujika, geratu dut Ormaiztegiarra. Atzera, Dani Kroll, Jeremia Espalumbo, lurrera. Ongi, Dani, Carracedo, Ostigoz aurrera. Ongi hor Ruben. Eta bueno, behintzat minutu bat partida bukatzeko, 19 eta 27 markagailuan. Eta melea izango da gaur. Izango da berriz ere, baina gaurkoan meleak eta tuxiak eta fase estatiko hauek... Desastre. Gaizki, ez da? Bai. Juanma Salvat aterako da. Ez dakit, aldaketa hauek zentzu duten, ez? Minutua geratzen denean. Ez da, ba. Atzera. Lastimaiez egin de baloiak hor. Dani Krolli. Eta Juanma Salvat aterako da. Ez da egun honen ordez. Iñaki Puiaena, Asier Korta. Aizpun. Bai. Dani Aizpun. Dani Aizpunen ordez, sartuko da Juanma Salvat. Eta beste aldaketa bat hor.
Hogei zemakia, hori ere ez dut ezagutzen. Hori, zaldi beharra. Etxeberria. Bai, Huguetxe Etxeberria. Gazteara bai juni, Juvenil hau ere. Bai. Uste du, juvenil asko ari direla jokatzen, horrek esan nahi du, hor kintea interesgarri bat dagoela, ez? Alaxe da, bai, alaxe da. Hemen jendea gaztea indartxu datorre atzezik eta hori da garrantzitsua. Zein postutan jokatzen du normalean, Etxeberriak ikusten du Joanesen ordez, sartu Bai, dela. bigarren lerron eta hirugarren lerron. Bai. Bai, gaztetxo ikusten dugu ez, kilo batzuk eta urte batzuk beharko ditu, hor postu egiten burruka egiteko, ez? Hori betikoa, azken finean hor, gimnasia behar da, goreneko maien jokatzeko gimnasia behar duzu, gimnasia izan behar da zure lagunik onena. Bai, ez da, Halaxe da. zure bigarren etxea, ez? Alaxe da, bai. Ez dau, beste sekreturik ez dau. Ba, hortxe, bi talde burrukan, 40 minuta bete denean, ez da asko geratzen partida bukatzeko, eta goratu 19 eta 37. Ko markarioarekin jarraitzen dugula. Azkar, jokatu azkar. Ea azkar ateratzen duten, Patxi Muller, Azkar, Patxi. ba ez, lasai jokatzeko joerarekin jarraituko dute. Bueno, azken indarrak saio gara duzte, tuxiontan. Puntu bat dago jokun, hemen. Oain puntu bat dago jokun. Ba bai, ea behintzat entxegu bat sartu eta bonus hori ziurtatzen dugun. Bukatu da arauzko denbora. Eta 19:37 jarraitzen dugu. Atera dute tuxa, gurea da, ea lortzen dugu puntutxoren bat. Behar ditugun beste puntu lortzeko, sailkapeneko puntuak. Patxi Muller bera saiatu da, izatu dute lurrera hori ere. Aurrera egin nahian ordiziarrak, azti da biltz. Cisnerosekoak. Hor ja, baina geratu dute hau ere. Pixkanaka ordiziak iritsi nahi du, iritsiko te da. Hor, entxegu marra gainean gaude ja. Hor oso zaila sartzea, oso zaila da. Hor ez da espazio, hor lehenengo defentsa, eak hor saiatu behar die. Hor oso zaila da. Ai. Zer gertatu hor? Alde indie Patxi Mullerrei, namaitu da. Eta bukatu da partida. Argaitz, ze, labur bildu. Harrera pixkatetzegu falta. Nire pentsa moldea hori da. Aspaldi esaten nahi naiz, irazteko grina falta zaigula, eta hori da, lehenengo zati 19 puntu, da bigarrengon 0. 0 kala 0. Ba horixe da, laburpena 0. Berriz ere punturik gabe, sailkapenean eta ba horixe, urrengo etxeko partidan hementxe elkartuko garela berriz, mila esker Argaitz gurekin izateagatik. Ez horregatik. Eta mila esker zuei ere, ikusentzuleok, igande guardi bat gehiagoz gurekin izateagatik besterik gabe ondo izan, eta horrengo arte.